bat ez, Zantalde ondanari etortzearen, gaur enbiu berba atletik, euskara eta guztionen inguruan eta ea zein erabilera dagoen atletiken eta nola erabiltzen den euskara eta horretarako gonbidatu ditu Urduñako udalak, atletikeko ordezkari oso garrantzitsu batetik, nire eskerrean dago Jose Angel Iribar, talde Zurigorrian mitoak izan den gizona eta Zurigorri guztientzat erreferentzia dena, eta bestetik gaur egun jokatzen ari den jokalari garrantzitsu bat, Koikili Lertxundi, eta bien artean esplikatuko digute batetik zein erabilera dagoen atletiken euskararen inguruan, eta espetxiki bat ingo, ni naiz Aretz Gaiaztegi, Euskal Herriko eta Berriako kasetaria, eta egin dugot moderatzaile lanak, baina espero da egun zuek ere parte hartzea, eta dudaren bat edo galderaren bat badukazue, betore barik galdetu. Nire eskerrean esan duten moduan, Jose Angel Iribar dago, Zarauztarra da, 76 urte ditu, okerazkoan hau, Jose Angel. Eta, hoi atzelaria zau, baina dira asko, talde hon. Talde hon. Jose Angel, atletiken euskara asko erabiltzen alda, gutxi erabiltzen da, zenbat erabiltzen da, zeukino baino kobetu dakizu hori. Horrek, pinoi baino gehiago erabiltzen da. Zer motibo gehiago ere badaude, zeren azken finean, jokalariak beraiek ere euskeraz badakite. Orduan, nire azkinean horretik, konparaketa egiten badugu, izugarrizko aldia da, zoritxarrez, eta teatro mitzanean egitariak, euskaldun oso gutxi ginean, euskara dakitunak eta erabiltzen gendunak oso gutxi. Izan naike, hori du jokalari. Besteak, gehien pitboltarak ziren, eta badakitu pitbol eta bere inguruak zer arazo dituen euskara nolabait jakiteko eta erabiltzeko. Ni esan duen bezala, Zarautzen jaioa naiz, orduan euskaldun zaila naiz. Gure etxean beti euskara bizi izan dut, han ikasi dut eta han erabili dut. Eta kalean ere, ingurua euskalduna izan da. Naiz eta pixka bat nolabait debekatua izan, mutileak, gure kiroletan nolabait euskara erabiltzen genuen. Atletikera bueltatuz, esaten zuen moduan, daude amagun jokalari, euskara jakitenak eta erabiltzen dutenak. Orduan horrek, abantaila izugarria da, nolabait taldea ere euskaraz egiteko, euskara erabiltzeko, eta bere mezuak eta euskaraz botatzeko ere. Alde horretatik garen, ikusten dut, gero, gorean bertan ere, zelaia barruan ere, hori abantaila moduan hartu daitela, zeren badakizue euskeraz, nolabait oso talde gutxik erabatzen dutela. Agian, atletike eta reala, joenean, lehenengo mailan egon denean. Erabiltzen aldituzue, mezu euskera erabiltzen alduzue berdegune barruan. Bai, egia esan ohitura badaukagu batzuen artean euskaraz egiteko, izan ere Angelek arrazoi dauka, gaur egun dagoen ezagutza maila alondia da, zuen kasuan ere, segurazki... Danok dakizu euskeraz? Gazteek, seguru denek jakin duzu eta euskeraz, zaragoen ezain beste, eta gure taldea horren respiru bat ere da, orduan askok badakigu, baina zoritzarrez euskarak gaur egun daukan arazo nagusienetarikoa ez da ezagutza, eta erabilera, orduan hortxe pixka murrizten da gure artean ere, baina nik uste Angelek esan dituen jokalari gehienak euskaraz komunikatzen garela eta askotan zelai barruan ere guretzako bentaja bat da, eta gainera badaukagu mister bat horretan gaixua dena eta hizkuntza ere askotan beste arma bat bezala ere erabiltzeko izaten digula eta animatzen gaituela. Orduan, ni gogoratzen dut adibidez aurrek urtean, niri izaten zidan
semifinaletan Sevillanen aurkako partidu garrantzitsu hartan, 3-0 irabazi genuen partidu horretan, aurreko egunetan Navas eta markatu behar nuela horren kontura, eta berari euskeraz egiteko eta euskeraz zuzentzeko eta pixka zirikatzeko euskera beraren kontzentrazioari eragiteko eta pixkat hori arma bezala erabiltzeko. Ez bakarrik gure artean, baizik eta baita batzuten aderioa deskonzentratzeko trikimailu bezala ez. Eta egia da horretan eta estrategia jokaldietan eta animatzen gaituela entrenatzailea erabiltzera. Eta aldaretan, ez dakit, etxeko kontuetaz edo beste gauzatutaz berbetan ari zaretenean jokalariok euskera egiten duzue, erabiltzen duzue, ez duzu erabiltzen, nahi baino gutxiago, nahi baino gehiago. Bai, esan bezala horrek harrema zuzena deko kulturarekin ez. Batzutan zuei gertatuko zu ere berdina, bi euskaldun elkartzen zarete, euskaraz egiteko kultura daukazue eta normala ateratzen zaizue ez. Batik igual egiten euskaraz, besteak txarrago, baina kultura euskalduna bada, horreri jarraitzen diozue eta normala ateratzen zaizue ez. Normalean, gehienen artean, hartu dugun kultura euskara erabiltzean dena da, eta zentzu horretan, normal hitz egiten diogu alkarri, batak besteari euskaraz, eta gustora ez. Eta uste du gaina, beste gauza garrantzitsua dela, euskaraz ez dakitenek respetatu ditutela hori ez. Ez direla sentitzen horregaitik diskriminatuta edo marginatuta edo horrelako sentsazioa ez. Guretzako, batean, askotan euskarazko komunikazioa ere apurtzen delako talde barruan euskaraz ez dakien personaren bat egoten denean. Eta hori, gure kasuan errespetatzen denez, gauza garrantzitsu bat talde barruan euskara kontsutzeko. Egun entrenatzaile batek, eskolan irakasle batek baino botere handiagoa du eta batez ere errespetu eta autoritate gehiago dauka. Orduan, hori potentzial handia da, umeetan eragiteko eta umeen ohiturak ere euskalduntzeko. Ni adibidez, hori gertutik ikusi dut, gainera badaukat enpresa bat horretan aritzen dena, euskara kirolaren bitartez sustatzeko helburua duena, eta egin ditugu hainbat lan-saio bai futbolean, bai txirrindularetan, bai arraunean, eta ikusi dugu batez ere entrenatzaile horiei eman behar zaiela formakuntza egokia, bai teknikoa, baita material aldetik ere, Angelek esan duen bezala, iztegiak eta orduan hasi ziren egiten, material aldetik ere gabezia badaude gauzak, baina zoritxarrez entrenatzaile eskolara joaten direnean gauza gehienak erderaz daude, irakasgaiak erderaz jasotzen dituzte. Orduan ikuste hor klabea dela entrenatzaile horiek euskaraz formatzea, formakuntza teorikoa jasotzea, formakuntza praktikoa jasotzea, eta gero ere materiala, hau da, urte osoko eta zentzu horretan eguneroko lana, horretan ikusten den material hori euskaraz idatzita egotea. Eta hortxe, badago lan handia eta ez da urduñako arazo bat, baizik eta euskal gizartearen arazo bat.